Navarraldeko koordinatzaile bezala da behin. Beraz, zein hobeto bera baino kontatzeko zer gertatu zen Nafarroan, zergatik gertatu zen, eta zer ikasi beharko dugu urtik. Mila esker dago gero eutxi behar da. Mila esker zuei ere etortzeagatik eta antolatzaileei Zipurko kultur batzordea eta Hernandorena taldea ere bai. Esango izu ezatik, hain zuzen, gai honekin gu olako gogoetak, olako ekitaldiak zabaltzen ari geha eta guretzat esan lan prestea da olako aukerak ematea hori mezua eta olako gogoetak zabaltzeko, eta hori komentatuko dugu. Piskat, Navarradura bat jartzeagatik, esan behar da, Nafarroa ez zela orduan konkistatua izan, edo orduan bakarrik. Nafarroa asko zabalago zela, Euskal Herriaren lurraldetasuna zen, lurralde bera zeukan. Lehenago beste konkistak izan direla, eta hain zuzen horre zena amaitu behizik eta oraindik jarraituko zuela. Orduan gaur ikusiko duguna izango da 1912ko konkista. Egia da, simbolikoki hau hartu dela referente gisa, simboliko hitu bat da, hor amaitu zen lurralde zabal baten independentzia, eta zentzu hortan baita ere estatu beraren bideragarritasuna amaitu zen, gelditu zen bakarrik iparraldea, oso txikia, eta izan zuen beste rekorrido, baina motza eta esan oso laburra. Orduan, gaur ikusiko dugu 1512ko konkistaren gaia. Nola izan zen, zer edo izan. Azteko, igual gaia kokatzeko esango izuet, hemen ikusiko dugula dokumental bat. Datu historikoak da, hor daude, askotan ez dakigu zertaz hitz egiten ari gara. Orduan, guk egin genuen olako lana, gutxienez, oinarri bat izateko, oinarri minimo bat. Ondoren, horko datuak komentatuko ditugu, eta orduan zentzu hortan hitzaldi historikoa orduan ikusiko dugu, ez? Lehenago, igual merezi du beste gogoeta txiki bat laburra egitea, ez? Esan bezala, gu Navarraldekoak gara, Navarralden lan egiten dugu memoria historikoaren inguruan, eta askotan konturatzen geha ez dakigula hori baloratzen, ez dakigula neurtzen, ez dakigu noraino ailegatzen. Ni askotan zaten dut, euskaldunak oso langileak garela, gure kultura, lan kultura dala, eta guk egiten dugu baratzea ondo landu, fabriketan bornia, tornilloak eta hori esparragoak, gauza zehatzak egiten dugu, baina gero abstrakzioak ez dira oso gureak, ez? Eta, olako kontzeptuak, memoria historikoak, bestelako prozesuak arraro samarra egiten zezkigu eta ez dakigu ondo baloratzen. Botere daukatenak, bai, berai oso ondo dakite. Eta adibide batzuk jarriko izkizuet, baloratzeko eta jakiteko hori mai gainean jartzeko behintzat zer den memoria historikoa hori, ez? Adibide horiek, horien artean, bata da, hain zuzen, konkistak. Gu, orain arte, pentsatzen orain daude mende hurrenean, eta orain hasi geha hau mugitzen, besteak berriz, instituzioetatik, hasi ziren aspaldi, urte batzuk, eta sortu zuten batzorde bat. Hori bultzatzeko diru pila batekin, eta erakunde pila batekin. Eta merezi du kontutan izatea, lehen da bizi. Ze izena jarri zuten. Comisión Científica para la celebración del 5º centenario de la incorporación de Navarra a España. Hor ikusten duzu, ez? Oso ondo zehaztuta dagoela eufemismo pila ospatu behar hori, fetxa zoriontxua eta gure onurarako, konkista ez, inkorporazioa garbi da manipulazio gaur. Eta hori hornitzeko, hori aurrera ateratzeko, diruaz aparte eta medioz aparte, zeintzuk implikatu ziren. Hor, Nafarroako gobernua,
garai hartan Sanz, momentan Marcina, Iruñeko udaletxea, unibertsitateak, publikoa, UNA eta Opusekoa, Iruñeko hartzapezpikua, ikusten duzue, bagoazela maila eta postura hilotzen, baina baita ere beste plano baten Espainiako Kultur Ministerioa, eta gero, historialariak, figura, tabar, eta gero, Instituto Cervantes para la promoción de la lengua castellana. Eta esaten duzue, eta zer pintatzen du Instituto Cervantes, la lengua castellana, Nafarroako olako ospakizunean, ez? Eta, claro, gero enteratzen zera Instituto Cervantes, dagoela erakunde bat mundu mailan zabalduta dagona, instalatuta eta hori, eta dauzkala 300 instituto toki guztietan. Londres, Filipinas, Túnez, Estatu Batuetan, hau eta bestean, ez? Hizkuntza, Espainiako hizkuntza zabaltzeko. Eta egitura hori erabili nahi dute, mezu hau, el de la incorporación de Navarra a España, mundu mailan hori zabaltzeko. Osea, gu hemen, gure herrian, olako gogoeta kritiko egiten dugun bitartean, beraiek daude Filipinasetan, eta olako tokietan lan egiten. Osea, beraiek badakite ez egiten duten. Gu hor gabiltza, askotan ez dakigu baloratzen, ez? Beste adibide bat, pixkat baloratzeko, ze garrantzia, ez dela bakarrik gure memoria bat egizue, memoria persona bezala, memoria da identitatea ematen duguna. Gauzak gertatzen dira, gu aldatzen gea, eta hala ere jarretzen dugu sujeto bera izaten, zegatik memoria dugulako. Memoriari gabe, osea, hori oso simboliko eta horrela da. Identitatea, sujeto bera, memoria da. Baina gero praktikoa da baita ere. Memoriari gabe ezin dezu funtzionatu, ez? Hori garbi esaten zuen Joseba Asironek, azkeneko kongresuan esaten zuen. Memoriari gabe, ume jaio berri bat bezala izatea da. Ez daukazu almenik ezertarako. Ezin dezu, ez proiektu bat, ez rekursoak izan, erabat dependientezea. Eta horrela zen. Memoria ez badaukazu, ez zara sujeto, ez zara persona, ez zara gai ezertarako. Baina badaude gero, gauza, hori abstraktoa ondo dago, identitatea, sujeto, eta bat, baina gero badaude gauza batzuk oso eguneroko politikan, eguneroko gizartegintzan funtzionatzen dutena. Eta adibide bat jarriko dizuet, oso gurea, hemen edadeen aldetik batzuk oso ondo ulertuko duguna. Eta da, garai baten horretzen bazarete, Franco garaian bazegoela jai nagusia. Uztailaren 18. Jai zentrala, paga extra, desfilea, hau, bestea. Simbolikoki zen jai nagusia. Erregimenaren jai nagusia. Franco izan, eta egia zen, erregimena ez zen kuestionatu, konfliktu zen, baina inor kuestionatu gabe jai hori desagertu zen. Ez zen izan inolako debateri. Zergatik, transizioa hasi zen, egin nahi zuten beste montaje bat, demokrazia, Europan homologatu, eta bar. Eta, karo, nola jun hortara, olako erreferente batekin, ez? Esaten duzu, nola jendeari, adibidez, nola jun Europara, eta esan, hemen gaude espainolak, eta gure jaia hau da, jai hori da Hitlerren aliatu batena. Maila internazionalean hori fuera. Baina hemen, estatuan, barrun, baita ere, nola eskatu jendeari, hemen lege batzuk daude eta onartu behar dira, akatatu, eta bar, ez? Legalidadea. Legitimidadea, badaude erakunde berriak eta legitimidadea, hori errespetatu. Nola errespetatu? Zuek ospatzen duzue, guzti horren kontra, golpe de estado, matxinada, egurra, genozidio, kohesio soziala. Nola eskatu gizarteari kohesio soziala, ospatzen badezu, kohesio guztien kontrako olako fetxa. Hori da, simbolikoki hor daukazu, referentea, kohesio soziala, maila internazional eta hori garbi zen. Eta inor kuestionatu gabe, kendu zen. Zergatik? Baina oso nagoen, esaten duna ez da teoriko edo esoteriko. Ez, denok bagenekielako. Garai hartan, nola jun fetxa horrekin, denok bagenekien hori frankismo, franco, golpe de estado, eta bagenekin. Zergatik, memoria historiko zara dago. Beste ez, hori garbi da. Eta hor dago gakoa. Zergatik espainolen sistema, gizartea antolatzeko bere memoria historikoa kontutan hartzen da, eta euskaldunen naiz. Espainolek daukate hor trauma bat, eta hori izkutatzen da.
edo manipulatzen da, edo ez dakiz zer. Baina gurea, guk ere ez dugu eskatzen, hau gure estatua izan da, beraiena izan da gerra bat, baina gurea, guk galdu dugu munduan geneukan presentzia. Gure eskatasuna, gure buru jabetasuna, dana galdu dugu. Eta gu, ez daukagu memoria historikoa hori jakiteko, gero zera bat hartzen dugu, baina gutxienez jakiteko, ze horrek ematen digu presentzia, ematen digu subjetibidadea, ematen digu perspektiba bat, mundu mailan. Hori berreskuratu dugu, hori da memoria historikoa. Adibide labur bat jarriko duzu beste plano baten konturatzeko hau ez dela arroi esoterikoa. Lehenko gunean, hor komentatzen, gure artean olako debate batean atera zen gaia eta hori, eta batek izan, hola, planteatu zen. Pentsatzen zuen, hemen askotan ezagutu dugun egoera. Bazoatzela jaietan, karretera batetik, eta kontrola. Atera, aretan kontra, katxeo, plis-plas, betikoa. Hori deno gertatu zaigu, ez? Zuri gertatzen zaizu, eta ez daukazu beste referentziarik eta esaten duzu. Zer egin dira izki? Zer gertatu zen? Kotxea gaizki zegoen, ni mozkortuta, ikusi naute ez daki zer ez badaukazu beste referentziarik, pensatzen duzu, zuk egin dezula zer. Baina gero enteratzen zera, ez zuri bakarrik ez, hori jaietan, toki guztietan jarrite. Zer duzu, oino, ez da nire asuntua. Ja, polizia dauka arazo bat, atrako bat, golpe bat, gaizkile bat, eta horregatik egin dute olako sareka bat. Lortzen duzu, ja, perspektiba aldatzen du, baina gero esaten duzute, ez. Hau gertatzen da hemen, urte batzu, ja, 10 urte dola. Oino, esaten duzu, bueno, ja ez da zeo zer gertatu dela. Baizik eta hemen egoera politikoa ez da gola garbi, eta orduan boterea, jendea, pixka kontrolatu nahi duela. Gero, enteratzen zera, beste referente bat, esaten ez, hemen badago diktadura bat, 40 urte, eta horregatik gertatzen dira gauzak. Doia esaten duzu, beste egoera bat da. Eta gero enteratzen zera, 500 urte daramagula olako egoeratan, eta esaten du, orduan, okupatuta gaude, hemen badago botere bat, ez diktadura bat, baizik eta kanpoko podere bat, eta gu gara herriak, konturatzen bazarete, segun ze referentzia, ze informazio daukazun, ondorioa desberdina da. Hoi da memoria historika. Hemen batzuk esan dute, memoria historika ez du eskubiderik ematen, memoria historika ez du ezer egiten. Ez, horrekin ez dugu ezer egiten, horrek eskubideak gu dauzkagu, guk eskatzen dugu eta gu lantzen dugu, borrokatzen dugu. Baina guzti hori egiteko gu garbi izan behar dugu zeintzuk garen. Zer gertatu zaigun, nundi datu zen arazoa guzti hori jakin da, hori da memoria historika. Eta horrekin gu sujeto gara, hori gabe ez gara sujeto. Hor dago. Ba hoxe, hori lantzen dugu, perspektiba hortatik egin dugu hau, askotan gu urbildu garenan, ni ez naiz historialare, ni soziologoa naiz, eta urbildu nintzenean, konturatu nintzen, nekin ezer, guzti hau, erabat ezabatuta, eta bai badaude erreferente hartu. Amaiu, dato mitiko bat, noan, bai zeu zara entzuna batalla bat izan zela, Belate, Kainoiak, eta esaten duzu. Oino, Belate, Maiur, noain, dena gerra bera, kriston gerra izan zen. Eta hori izan zen niretzat lehendabiziko harridura. Ikusiko dugu, eta gero baloratuko dugu, ja, datu horien inguru. Que la fama, perseguida por todos después de su existencia, viva registrada en nuestras tumbas. Cuando, a despecho de este voraz devorador, el tiempo, adquiramos por el esfuerzo del soplo presente aquel honor que logre enervar el acerado filo de su maraña y nos convierta en herederos de la eternidad. Por consiguiente, bravos conquistadores, pues solo lo sois vosotros, que guerreáis contra vuestros propios sentimientos, el ejército enorme de aldeanos del mundo. Observemos en toda la agudeza de sus cláusulas nuestro último edicto. Navarra será el asombro del universo. Nuestra corte, una pequeña academia apacible y contemplativa, consagrada al arte.
Adibidea dio, Shakespeare lanetan hitzak ez daude soberan, testuek esena izakona eta zehatzak dute. Shakespeareko literaturaren Nafarroa sortzen zuen, ala bere kontraktizionak bideotzako erabili zuen armatuan besterik bat. Noski baietz. Gaur erditzen bagaitu ere, garaian Nafarroa prestigiozko erresuma zen. Printze eta printzesak Nafarroara egoten ziren ezkonara, ezkonitzarmenak eta itunak moldatzera, tradizioniko erresuma baitzen. Europan erresuma zaharrenetarikoa zen. Nafarroak historia luzea zuen. Horte ikasia, aintzindaria eta txikia izan arren aberatsa zen. Ongi kudeatua, bere ogasun edo kontos banderarekin. Beste erresumentzat eredugarria zen. Historian zehar, zoritxarrez, estatu indartsu eta ahaldunek bizilagun ahulagoak edo baketsuagoak indarritzeko eta desegiteko eskubidea dutela uste izan dute. Nafarroak, Euskaldunen estatua, Goto, Franco eta musulmanen kontrako defentsan Pirinioetako lurren askatasun erabetik sortu zen. Nafar estatuaren bizirauteak zaila izan zen, aragoitar, gaztelar eta frantsesen artean harrapatuta zegoelako. Bi erdi txakur eta ezur bakarra, trinko eroditu, bi aldeetatik hotzikatzen daute. Presio militar hau zela eta Nafar lurraldea txikitu egin zen etengabe, konkistaz konkista. Itxasorako irteera galdu zuen eta gero eta eratzaileagoak ziren bi estaturen artean itoa benitu zen. 1900ean, gaztelarrek erresumaren mendebaldea konkistatu zuten naiz eta herriak indarrez eutsi. Burua, Gasteizkoa kasu, heroikoa eta etxigarria izan zen. Hala ere, historiaren trafikatzaileek biolentziari borondatezko bateratzea deitu diote. Nafarroa, hala ere, estatu askea zen, eta hala izan zen 1512an inbasioa etorri zen arte. Nafarroa ez zen inorentzat mehatxua, baina bere independentziari eutsi nahi zion. Eta Espainiako errege katolikoak bere planak zituen. Garai hartan, Nafarroan ez zen gerra zibilik eta estatua ez zegoen desegituratze bidean, konkistaren defendatzaileek sinestarazi nahi duten bezala. Nafarroa ez zen Frantziaren aliatua, ez eta Eliza Katolikoaren etsaia ere. Erabat legez kontrako inbasioa justifikatzeko asmatutako gezurrak dira horiek denak. Cuando se produce la intervención del Real Católico Español en Navarra en 1512, el Estado de Navarro estaba en una situación totalmente pacífica. Y además se producía en el mismo una restauración del poder estatal gracias a la actuación de Juan de la Vid e igualmente del canciller Juan de Jasso, que buscaban arrebatar a los privilegios que cierta nobleza había conseguido quitar al Estado en la época anterior de las guerras civiles. En aquel momento pues todo estaba pacificado, ya desde la expulsión de 1507 de la propia familia de Amor. No había pues ningún motivo de guerra y solamente en la coyuntura favorable que se presentó ante Fernando el Católico para conquistar un territorio que siempre había estado dentro de sus ambiciones fue el factor definitivo que explica la conquista misma, con la excusa de que tenía que luchar contra Francia y haciendo ver que el rey de Navarra estaba comprometido con Francia, cosa que era totalmente falsa. Beti esan izan digute gezurra. Espainiarrek bulda faltsua erabili zuten euren erasoa gerra zaindu gisakoa bihurtzeko. 1512ko konkista ez zen improvisatu. Mendeetako edatze eta konkista estrategia bat zen. Eta aberatsa eta askea zen estatu bat menperatzea eta okupatzea zuen helburu. Estrategia hau ideologia fundamentalista katoliko eta imperial batez jantzia da. Errekonkista bezalako gerrak mendeetan justifikatu eta mozorrotu dituen jantzi berbera. Mila 1512 urtea,
Uztailaren ondarreko egunetan gara. Uda nahasia izan behar du Nafar erreinuarentzat. Herrien eta baiaren lasaitasuna hautsi egin da. Fernando Errege Espainiarrak katolikoa izenez ezaguna 12.000 soldadu bidali zituen inbasioa gauzatzeko, mendebaldetik, sakaratik sarraraziz. Nafarroa, une honetan, ez da honelako eraso bati aurka egiteko gai. Hiriburuak, Iruñak, 6.000 biztanle eskas ditu, soldadu inbaditzaileen erdia. Gaztelar militarismoaren aitzinean, Nafarroak ez du inoiz armada handirik izan. Dena dela, erresistentzia saiakera batzuk badira, erronkariko soldaduek oskian egindakoa kasu. Baina alferrik ezberdintasuna handigerika da. Aldi berean, armada aragoitarrek tutera erasotzen dute hegoaldetik eta honek adorez eutsi. Aitzitik, ia erresuma osoa inbasore Espainiarren eskutan erori denean ere, eutsi dio indarrez. Fernandoren tropak Iruñerantz doaz, eta Arazurin bildu ondotik Lehengo kondearen anaiaren jauregiaren ondoan hain justu, uztailaren 24an takoneran kanpatzen dute, hiritik hurbila da. Hiriburuak hastia irabazi nahian eta defentsa gabe bat ere baldintzak hitzartu nahi ditu. Ados, errenditzen gara, baina ez lasai gisa, baizik eta subditu gisa. No son los vencidos quienes imponen leyes a los vencedores. Así pues, marchad y comunicad a vuestros convecinos de que os entregan voluntariamente o sufrirán el asedio de las ciudades, matanzas indiscriminadas, sin distinción de edad y sexo, quemas de haciendas y saqueo de bienes. Honela, 1512ko uztailaren 25ean, hiriak amore eman eta Espainiar armada sartzen da. Hiria okupatuta, inbasorean lurraldean nagusi da. Aezkoa, Zaraitzu eta Erronkari, Pirinioak gurutzatzen dituzte garazi hartu eta asute, arpilatze eta hilketa sail garantaia egiten dute. Zenbait herri erabat hondatuak dira. Espainiarrek izua eratzen dute Nafarroan eta Bilalba koronelak jokaera kriminalau herriei izu osasuntsua inposatzeko beharrezkoa dela dio. Los episodios de la conquista navarra nada tienen que envidiar a las ocupaciones que se organizaron en las cruzadas y en la conquista de América. Fueron tan sangrientas o más, una desproporción absoluta, visto desde que venían en el mejor ejército europeo, venían con cañones y preparados absolutamente cuando Pamplona no tenía ejército propio. En Pamplona solo encontraríamos los 3 castillos y un montón de arqueros y no tuvieron más remedio que rendirse ante la amenaza de saquear Pamplona a sangre y fuego, palabras textuales que empleó el duque de Alba. Después de rendirse Pamplona ante la amenaza de saqueo a sangre y fuego, ellos fueron a ocupar la Baja Navarra, en la que se resistía todavía. No dieron opción ni a siquiera la rendición, sino que hicieron la masacre que correspondía al saqueo, se violó a las mujeres, se incendió las casas y se robó todo lo que existía, a saco a saco. Los soldados españoles no cobraban en dinero, sino en lo que saqueaban. Venían aprendidos de Italia y de la conquista de Granada, y en esos sitios se empleaba así. El soldado se quedaba con todo lo que saqueaba, y esa fue la norma que emplearon en la Baja Navarra. Hainbat herrik erresistentzia bataiatua egiten duten arren,
Nafarroa Espainiaren esku dago eta ekinaldia bukatutzat eman nahi dute hauek. Euren gaientasunaz kontziente dira eta Eliza Katolikoaren laguntza dute, baina herriak errefusatzen ditu. Horregatik baliatzen dira beldurraz. Gatiguak hartzen dituzte, mehatxu barnoak botatzen, mendekoak gauzatzen eta borondateak erosteko ahalegin handiak egiten dituzte. Susmoa dute, ezoteren izanen Espainiar armada handia, Nafarrek euren independentziari uko egiteko gai. Eta hala izan zen, Espainiarrek hainbat urte eman zuten Nafarroa konkistatuz eta birkonkistatuz, herriaren resistentzia bortitza eta heroikoa izan zen. Errege Nafarrak ez zutela amore eman, euren baliabideak mugiarazi zituzten eta Frantziaren laguntza lortu zuten, baina ez zen izan nahi bezain interesgabekoa. Mila bostehun eta hamabiko urrian independentziaren lehen berreskuratze saioa gertatzen da. Larritzeko Juanek manifestu bat ematen du argitara eta hartan Fernandori egiten dio erreferentzia. Izaera gaitza baraman eta inbestenin sortu duena, indarrez hartutako erresuma batean aginte zapaltzailea zen. Herri xerea Espainiaren aurka altxatzen da hainbat tokitan, baina erreboltak zapalduak dira. Konkistatzaileak Iruñan setiatuak dira une batez, baina saiakerak porrot egiten du Nafarren eta haien aliatuen heroitasunaz gorabehera. Espainiarrek izua sartu zuten Iruñeko bizaldeen erraietan, setiatzaileekin batekin ez zezaten. Zenbait pasartek aurrez zeuden indarren ezberdintasuna eta borondatea irudikatzen dute. Egun erronkariarreko talde batek Santakara inguruan 100 soldatu aragoitar hartu zituen. Espainiar konkistatzaileak kopuruz gutxiago izan badira, inbasiotik aste gutxira errefusatuak izaten zirateke. Altxatutako indagako errepresioa krudela eta ankerra izan zen. Exekuzioak, atxiloketak, ondasuna konfiskatzea, erbestea, Radako Pedro Murillokoa bera hil arte torturatu zuten Tafaian. Baina bigarren saiakera honek ere ez zituen Nafarrak etxi. Gaztelar kondestarlearen ezkutuko txosten batek dio Nafarrek gaizki zeramatela gaztelarrak menderatzea, eta David Teleriaren kontrako taldeek ere erregetza berreskuratzezak nahi zuten. Honela, 1516ko martxoan beste ahalegin bat izan zen. Nafarroako Pedro Mariskalak konkistaren aurkako figurarik garrantzitsuenak Pirinioak pasatu zituen erronkarekin. Zenbait herrik, Zaragoza edo Erriberri bezalakoak altxatu ziren. Herritarren laguntza izan arren, saiakerak porrot egin zuen, eta Nafarroako Pedro eta beste ofizial batzuk atxilotu zituzten. Pedro gaztelana eraman zuten, askatasuna eskaini zitzaion Espainiar erregeari fideltasuna zin egiten bazion, baina uko egin zuen eta Simankaseko gazteluan oso ingurua abar susmagarrietan hil zen preso. Mila bostehun eta hogeita batean berriz erresistentzia piztu zen eta okupatzaileak kanporatu zituen. Herri eta bailarak Espainiaren aurka altxatu ziren, gaztelako komuneroen erreboltaren kontra, armadak bidali behar izanagatik ahul baitzen izan. Lizarrako hiriak Nafar erregeari idatzi zion Burrujarako bere indar guztiak eskaintzen. Baina ez zioten erregeari itxaron, Iruñan jendeak erregeordearen jauregia eraso zuen eta Espainiar erregeen ikurrak zapaldu, hanka egin zuten ikaraturik. Hilabete batez bakea izan zen nagusi, baina komuneroak garaituta Espainiar armadak itzuli ziren eta errebolta zapaldu zuten. Noaingo bataian, ekainaren 21ean, erresumaren zortea erabaki zen. Espainiaren 30.000 soldadu, Nafar frantsesen 10.000 soldaduren kontra, independentziaren 5.000 bat defendatzaileek galdu zuten bizia. Espainiaren garaipenak zigor eta mendeku gehiago ekarri zuen. Independentziak irauntzuen hilabete eskasean normaltasuna izan zen nagusi. Ez zen gudu edo errebantzarik izan. Espainiar armada berriz agertu izan ez balitz, Nafarroa berehala sendotu izan zen. Independentzia berreskuratzea gehiengo absolutu baten nahi zen. 1512an inbaditzaileekin batera hain zirenak ere barne. Orduan ere, ez zen eten independentziaren defentsa. Urte bereko irailean, 200 bat Nafarrek Amaiurko gaztelua hartu zuten, hainbat milaka etsaiek setiatu zutena. Setio gogor baten ondotik, gazteluaren defendatzaileak makurtu ziren, hautsi ziren
baldintza batzuen pean. Batzuk Irunera eraman zituzten eta bertan pozoitu, gaztelua eraitsi zuten. Gehiago iraun zuen Hondarribiko gotorlekuko defentsak, 1521 urrian Nafarrek eta bere aliatuek ere hartuak. Borrokak 1524 bitarte luzatu ziren, eta orduan negoziatuta gotorlekua abandonatu zuten. Gero, diplomatikoki erresuma berreskuratzeko azpinan eta saioak etengabeak izan ziren, baina ezberrik izan zen. Egun urtez okupazio militar zurruna izan zen, Nafar gazteluak suntsitu ziren eta herria oso hurbiletik zeratu zen. Espainiarrek ez dute segula ahaztu Nafarroa bere egin zutela armen bidez, eta haiei bakarrik zor dieten menperatu izana. Nafarroak bere izaera librea, modernoa, zapuztua ikusi zuen, eta kolonia izatera pasa. Militarki okupatua izan zen, politikoki menperatua, asimilazio prozesu beldurgarri batera behartua. Pirinioetako iparraldean, estatu independente gisa jarraitu zuen erresumak, baina 1620an, frantsesek euren lurrak batu zituzten, lurraldea bereganatu eta Nafarroaren gaineko edozein aztarna desagertu zen frantses iraultzarekin. 1512ko konkista izugarrizko hondamendia izan zen. Alde batetik, estaturik gabe gelditu inolako, independentziarik gabe gelditu inolako, eta bestetik, jendearen eguneroko bizitza guztiz aldatu zelako. Esan dezakegu maila ekonomikoan, maila politikoan, maila sozialean, legei dagokienez, maila guztietan antzeman zela aldaketa hori. Eta aldaketa hori txarrerako izan zela. Azken finean, nafartarrek perzibitu zuten, antzeman zuten, erabakiak kanpotik hartzen zirela, kanpokoek hartzen zituztela, eta beraz kolonizazio prozesu batean murgilduta zeudela, kanpoko batzuek horrela sena izan zutelako. Beraz, esan dezakegu nahiko argiki, 1512an gertatutakoa Nafarroarentzako izugarrizko hondamendia, izugarrizko kalamitatea izan zela. Talde kontzientziaren gaineko eragina ez zen txikiagoa izan. Askatasun nahia ez da inoiz desagertu, eta gertatutakoa asko distortsionatu da. Konkista militarra borondatezko hitzarmen gisa aurkezten da. Mendez mende, konkistaren defendatzaileak zitalkeria eta bere ondorioak estali eta ezamatzen saiatu dira. Baina Nafarroak ez du inoiz Espainia erregeekin itunik egin. Nafarroa armen bidez konkistatu zen, gaur artean llegatu bere indarkeriaz. Nafarroa erreferentzia historiko bat baino gehiago da. Konkistatua, baina ez errenditua. Kolonizatua, baina ez etxekotua. Nafarroa, Euskal Herria, ebatzi dioten estatuaren memoria berreskuratzen ari da. Ezin dugu onartu 1512an gertatutakoa jendeari gezur gehiago esan diezaioten. Gezurra diotenek, bai eta gertatutakoaren memoria berreskuratu nahi dugunok ere, badakigu konkista latz batean oinarritzen den edozein sistema politiko eta juridikok, justifikaziorik gabe datorrena ez duela zilerik kasurik. Ez gara iraganaren gaineko eztabaida eruditu ez ari, gure errealitateaz, hausnarketa egiteaz baizik, gure ibilbide historikoaz, gure eskubideez, gogora ekarri nahi dugu, gure independentziaren memoriak etorkizuneko bidea erakutsi diezagun nahi dugu. Herri honi hainbeste min eta zoritxar ekarri dion inbasioari aurre egiteko zeukaten guztia eman zutenak ezin ditugu bada ahaztu. Errege katolikoek, asati eta ambizio handikoek Nafarroa konkistatu zuten. Shakespearen hitzetan, miresgarria zen etorkizun bat zapuztu zuten, zenbateko ondasuna zapuztu ziguten. Debate asko, polemika, eztabaida faltsuak eta bula izan zela, benetazkoa, faltsua, generalek ondo jokatu zuten, hanka sartu zuten, agramondarrak, beamondarrak, debate asko jutira emendikan. Baina, hemen, lehendabiziko datua da jakin behar dugula zer gertatu zen. Horregatik guk egin genuena izan zen, holako
debatetan, olako polemikotan sartu gabe, gutxienez dokumental periodistiko edo reportaje periodistikoa zer gertatu zen, islatu eta zabatu hori da lehendabiziko hori. Gero, bigarren datua, nik esango nukena, ondo ulertzeko bere kontestuan jokatu behar da. Eta bere kontestua ezaguna da. Askotan ez da, bai, eske Nafarroan bazegoen olako gerra bat, agramondarrak eta behamondarren artean, eta gaztelarrak etorri ziren, hori bakea ekartzera, ez dakit zer egitera, ez. Garaia da Imperio Espainolaren garaia. Azten da, Gaztela lehenago errekonkista zeukan, Granadaekin amaitzen du, eta amaitzen duenean, azten da, ja munduan zehar bere espazioa, bere heldadura, ez? Eta hor sartzen dira, Nafarroa, ondoren, saiatzen dira Portugalekin, eranduago, baina Granada, Canarias, Nafarroa, Nápoles, Flandria, Amerika, garaibera. Hoi da kontestu, hoi da realidadea. Errealidadea da, gerranetan, gu ez ginela problema. Hemen ez Nafarroan askotan esaten da. Bai, eske, estatu mediebala zein txikia zeukan etorkizunik, olako gauzak askotan entzun. Eta nik entzun, abertzalen artean, ez pentsa, abertzalen artean. Nafarroko estatua ez zeukan etorkizunik. Ematen du beti gu garela erruduna. Gainera, karga gure gara. Ez, ondoan gereukan, munduko imperio txarrenik gara hartan. Munduko imperio krudelenik zen. Badak ez duz egin zuten Ameriketan. Referentzia hori izan behar duzu. Hernán Cortés, Mexikoko sortzailea, hola planteatzen dute bere literatura, bere mitoa, hemen egon zan, Amaiurren, bera ere, ejertzituan. Han, bai, mundu guztia, nola, beraiek ja independentzia lortuten eta estatuak diren, beraiek badukate perspektiba garri bat, propio bat, ez hemen, genozida batzuk, basakiak gari. Eta garbi da, han basakeriak egin zituztela, hemen ez. Hemen etorri ziren bakeak erraztera eta inkorporazio erraztera. Hoi da, daukagun diskurso. Eta neurri handi baten barneratu dugun perspektiba. Hori inun ez da baloratzen. Guz hori txarrez nola horako gozak izitugu gehiagin baloratzen. Baina hori da, ulertzeko zer horretu zen, lehenentziko datua hori da. Kontestu historikoa zein da. Imperio Espainian. Bakizue, eguzkia bertan ez dela jartzen, mundu osoa hartzen zuelako, ez? Beste dato bat nire ustez baita ere garrantzitsua kontestu hortan da alderantziz. Esaten duzu, bueno, eske 1512ko konkista izan zen gertaera bat, ez isogatu bat hori. Ez, lehen esan duguna. Izan zen beste baten ondoren eta bestea. Osea, Nafarroa hor zegoenetik zeukan gaztelaren aldetik kriston presioa. Eta 1540an, Atapuercako batailan, ja, erregea hil, eta gaztelak kendu zion zati handi bat. Deba, Burgos, eta bat. Gero, 1316an, errege Nafarra hil, berriro, eta gaztela aprotxatu zuen, berriro, Errioxa, pixkanaka, etengabe gaztela egonda gure lurralde euskaldunen lurraldeak konkistatzen. Eta 1512koa da azkena. Hori ere da kontestuen beste erreferentzia bat. Zer bestela hartzen badezu bakarra eta zetuzu. Bueno, kasualidadez edo arrazoi horrengatik, ez, arrazoia zen, beste hegoaldean gertatzen zena, errekonkista. Errekonkista zen, musulmanen kontrako gerra, rapina, eta bar. Eta hori egiten zuten Palestinan, kruzada famatuekin, eta hemen. Hoi da, errealitatea. Hemen egiten zuten musulmanen kontra, baina Nafarren kontra, euskaldunen kontra, berdin. Gainera hor sartzen da, Eliza, euskaldunekin ez zeukala harreman nona eta hori beste historia bada, azken pinean guri interesatzen zaiguna da gertaera, eta gertaera da, etengabeko gerra izan zela euskaldunen kontra lurrak kentzeko. Gero, nire ustez, hor, laburki, ez gara gehiagi luzatuko, lehendabiziko impresioa hau da, ez? Konkista izan zela, hemen esaten bezala, armen bidez eman zena, ez dela inolako paktorik eman, bai hor behar mundarrak batzuk izan zirela aliatuak Mexikon eta beste tokitan bezala, beti espainolak oso trebeak izan dira, indio edo indigena edo batzuen besteen kontra erabiltzeko.
eta beraiek irabazle beti ateratzen. Hori toki guztietan egin dute. Eta inglesak egin dute zeakin, irlandesekin, eta ez da baita eskozesekin, eta hori irabazlea, konkistatzailea egiten du. Horrek ez du ezer justifikatzen. Gainera hori, Beamondarrak lehendabiziko egon ziren, neurri batean, lehenengo kondea eta hori, baina ja, urrengo batailetan, urrengo urtetan, Nafarro guztiak zeuden espainolen kontra. Hori, ja, hor, Beamondarrak iaia ez dira agertzen. Dena dela, nire ustez olako zetasunak baino gehiago, badaude beste referentzia batzuk, lehen esan duena netzat, sorpresa izan zen hori, konturatzea, M8 urtetako gerra izan zela. Askotan esaten da, etorri zela Albako dukea, etorri zen, hartu, eta hor, inkorporazioa, konkista nahi dezuna, baina horra nahitu zen. Ez zen hain larria izan, eta askotan esaten dute, gainera, bai, Fernando Katoliko etorri zenean, saiatu zen oso krudela ez izaten, hori esaten da. Baina, M8 urtetako gerra, hori izkutatzen da. Eta hor konturatzen zea, hori, Noain, Amaiur, Ondarribiko setioa, dena, gerra bereko, eta azkenean, gainera, ez zuten erabat irabazi. Erabat gainditu ez, ezin zuten kontrolatu iparraldeko lurraldeak, eta azkenean utzi zuten hori libre, baina hasieran bai, konkistatu zuten. Konkistatu eta azkenean, 1529an, utzi zuten, eta angel mantendu zen, Nafarroko estatua, lurralde txiki hortan, baina egun urtez gehiago. Baina hor badago nire ustez oso datu esanguratsua, eta da, hor ikusi baduzue, relatoan nola agertzen da ez. Albako dukea etorri zenean, ekarri zuen armada bat. Eta hor zuen, 14,000 soldatu. Iruñako hiriburua, bazeukan 6-7 erdia. Pentsa zazue, Bilbo konkistatzeko, gaur egun, izango ditu, 350.000 biztanle, 700.000 soldatako armada bat, txinoak etorri behar direla. Ze desproportzioa, ze pasakeria, ez? Kontuen ditzate, baina ez da datu bat, hori Amaiurren gauza gertatu zen. Hartu zuten, Nafar batzuk, Gaztelua, hor saiatu ziren gerrilla segitera eta 200 soldadu. Torri ziren 10.000. 10.000. Espainolak oso garbi zeukaten, Nafarrak ze gogua zeukaten, zer nahi zuten, zer ziren, eta gainditzeko behar zutela bere indar guztia. 10.000. Noainen, esaten da, bildu zirela, Nafar, Gaskoi, Frantzes batzuk, aliatuak eta hori, 8.000. Espainolak 30.000. Izugarria, desproporzioa itzela. Eta hala ere, 18 urtez, etengabe, matxinada, gerra, batalla, guerrilla, tabar. Izugarrizko erresistenzia izan zen, zergatik. Neri garbi, esaten gainera hori, ikusten baduzue historia, herri gehienak denak ez esateagatik, momentu baten edo besten matxinatu ziren, hori da beste dato bat. Ez ziren Beamondarren alde matxinatu, edo Fernando Katolikoaren alde, denak espainolen kontra. Eta hor daukazue, Utera, Olite, Zangotza, iparraldekoak noski, Lizarra, Iruña, Iruña adibidez, zauritu zutenean, Ignacio Loyola, bertakoak zauritu zuten. Ez kanpoko tropaek edo etorritako armada, ez bertako jendea. Jendea zegoen espainolen kontra. Zergatik? Oso garbia. Kontzientzia garbia zutelako. Oso kontzientzia garbia zer ziren, zer ez zuten nahi, eta espainolak ez zira, gaztelarrak ez zira. Oso garbi. Eta kontzientzia hori guretzat gaur egun dato harrigarria da. Batez ere, ez dago lago. Zu hor, esaten duzu, Nafarrak, Nafarra gaur egun, ni Nafarra ez dakizer. Bai, Nafarra eta espainola. Edo ez dakizer, esaten da, baina euskalduna ez. Oso garbi zeukaten, bere kultura euskalduna zela, hori garbi da. Nafarra zirela eta borrokanako preso dela. Oso garbi eta ikusten da desproportzio hortan. Baina ez guk olako zentzua ematen diogulako, olako irakurketa, baizik eta espainolek beraiek egiten zutelako olako irakurketa. Nafarra gorde kontuz gainditu behar dugu.
bestia. Oso garbi, dokumentu guztietan agertzen. Gero, badaude hainbat, gauza askotan esaten da, orain, kanpaina hau aurrera ateratzen ari garela, azkenean konturatu dira, gu lana egiten dugula eta jendea jabetzen ari dela, eta orduan hasi dira, ateratzen horrein arte, beraie zeukaten unibertsitatea, bazeukaten liburua, bazeukaten medio guztiak, eta bere bersio ofiziala eta gero gurekiko isiltasuna. Baina orain hasi dira ateratzen. Eta Del Burgo, Bardina bera, San bera agertu da, UPN-ko argumentario bat zabaldu da bere militanten artean, PP-koak bai, horrari dira miskat erantzuten. Eta ikusten duzu argumentoak, eta benetan, penagarriak ez dakit ikusi duzuen, Del Burgorena, baina esaten du, konkista izan. Hemen gertatu zena zen, un cambio de dinastía. Botatzen du, eta esaten du, nola un cambio de dinastía. Lehen, erregea zuden, Nafarroan. Gero, hortik aurrera, erregerik ez, eta birrei. Birrei batak ez dut zardan. Errege baten, kanpoko errege baten, delegatua. Hori oso bisuala da, oso garro. Errege izatetik, birrei izatera. Bestela dokumentoak baita ere, gazteluak suntxitu ziren, bai, baina zergatik, hombre, eske noblezia gara hartan, erabiltzen zituen olako gazteluak, jende xumea zigortzeko eta horregatik etorri ziren gaztelarrak, las hermanitas de la caridad, eta horregatik bota zituzten, jauntxoen, gazteluak. Olako argumentuak benetan parregarriak dira. Eta merezi du ikustea konturatzeko ze aula den bere bersioa. Baina, poterearekin ibili dira, eta horrekin, baina hori ere, jabetu beharra ze garrantzia izan du olako bersioa gu desmobilizatzeko, gu integratzeko eta neurri baten kontzientzia ez izateko. Eta esaten duguna, garai hartan Nafarrak kriston kontzientzia zeukaten oso garbi zeintzu ziren. Ez kontzientzia nazionala modernidadean garatu den bezala eta anakronismoekin, baina zeintzu ziren oso garbi zeukaten. Eta borrokan, eta hori ikusten da toki guztietan. Eta nola izan zen konkista eta hori zer represio eta hori hor adierazten. Gehiek ez nahi duzatuko, zeia garamagoia ordu bete, eta nire ustez ungo naiz. Atal batera eta laburki pasatuko naiz. Ze nire ustez ematen honek, gai honek, nire ustez konkistaren ondorioak jorratu behar dugu urrengo kongresoan, bakizu egin ditugula orain kongreso bat biana, konkista edo inkorporazio ote zen, eta bigarrena oinatin, ze papera jokatu zuten, hori da beste gai bat, beste euskaldunak, mendebaldeko euskaldunak, Gipuzkoak, Bizkaitarrak eta Arabarrak konkista hortan, beti oso kontrobertidu izan da, kongresoan ikusi zen, eta hor komentatzeko asko daude, baina aurtengoa izan behar da konkistaren ondorioak. Zergatik, nire ustez, ondorioak, ematen, askotan zuk esaten du konkista izan zen, 1512, eta hor getitu zen. Ez zen getitu. Konkista jarraitzen du, eta ondorioak ditu. Neurri baten, ez dena bat, neurri handi baten, gaur artea llegatzen direna. Eta horrek ematen dio, garrantzia, ze balio izan zuen konkistan, eta batez ere, guretzat baita ere, da dato bat gu jabetzeko ze galdu dugun, ze egin ziguten. Florenek esaten zuen, ze kalamidade izan zen guretzat. Ondori hori. Ez da orain dela 5 urte gertatutakoa, baizik eta guri baldintzatu gaituena. Eta ondori horien artean, gauzak oso garbi daude, gauza batzuk, oso garbi beste batzuk, ez da bai jarriagoa, baina batzuk oso garbi adibidez, esan duguna gazteluen suntxiketa. Izugarri izan zen. Zergatik, hemen bat zegoen filosofia bat, hau ez zen herri militarista, hemen horretaz hitz egin dezakegu asko, ez? Baina hemen ez zen gaztela bezala, errekonkista, muruen kontra ez zen. Hemen beste kultura bat zegoen, foru bat zeuden, jendea bat zeukan nolabaiteko lotura estadoarekin bere estadoa zan, naiz eta erdian oan gaude, feudalismo, tabar, noski, jauntxoak, erregeak eta hori, baina bestelako eskubide batzuk foruak eta bat zeuzkaten, eta orduan zer gertatzen zen? Gerrarako jendea ez zegoen oso prest, eta horregatik abenturak egiteko edo konkistak oso gutxi daude gure historia. Eta etxaiak etortzen zirenean, zer defentsa zegoen? Defentsa estrategika bat, eta zan, herri bakoitzean gaztelu bat.
Gaztelu bat, bestea. Claro, etortzen bada etxai bat, claro, edozein herritan hartzen dute herriko gazteak edo jendea hartzen du gaztelua, eta da, frente bat. Egun frente. Claro, etxaientzako zatitu behar du bere indarra toki askotan, ez? Hoi zen gure defentsa estrategikoa. Claro, baina hori horrek funtzionatzen du, nola? Jendea pres baldin badago hori hartzeko. Gaztelu hori jauntxoarena baldin bada, esaten dut, bat edo bestean edik osasola, bilak egurra emango diate. Horrela baldin bada hori gertatzen da. Baina ez, hemen jendea esaten zuen ez, hori da gure gaztelua, ez zen jauntxoarena, baizik eta hori zen estaduarena, horregatik hemen tenenteak zeuden eta bat, eta jendea defendatzen zuen, eta hori gertatzen zen. Orduan, espainolek hori bazekiten, zezu, beste perspektibatik ikusten baduzu logikoa da. Ni banoa herri hortara, handaukate bere defentsarako gaztelu bat, nik okupatzen dut gaztelu hori, eta denak kontrolatzen dut, hori da logiko. Logiko ez dena da, hori da estrategikoa, nik konkistatu eta txikitu, hori ez da logiko. Zergatik txikitu zuten horregatik. Horlako defensa estrategikoa funtzionatzen zuelako. Hori da lekura oso politikoa. Nola funtzionatzen zuen estatua, nola funtzionatzen zuen jendea, eta hori dokumentatuta dago, eta gainera, espainolek esaten dute. Bilalba Korralena Cisnerosek eman zuen agindua, eta beste esan zion. Egin dugu hori, eta ez dago orain persona bat ere, hemen burua altxatzen duenik. Izan zen, neurri disuasoria, eta batez ere politiko, baina baita ere oso psikologiko. Neurri politiko izan zen. Gaztelu zuntxiketa, gaur egun hori gertatu zen, hori bai gertatu zen bere garaian, eta gaur egun guretzat da galera, ondaren aldetik, ondare arkitektoniko, ondare politiko neurri batek, aberastasuna da. Gaur egun gazteluak beste balorerik ez dute, baina holako irakurketa merezi du egitea, ez? Bestelako ondorioak badaude, logiko, inkisizioa sartu zuten, erabili zuten jendea disiplinatzeko eta beren interesetara moldatzeko. Hori Amaia Nauzia, emakumeen paperen aldetik eta hori ondo jorratu zuen kongresuan eta esan zuen. Alde batetik, hemengo emakumeak indarra handia zeukaten, beti presentzia historiko izan dute, baina baita ere sistema oso ondo kalkulatua izan zen, emakumeen bitartez, emakumeen errepresioa zuzenduta, beraien bitartez familien gana barruko gizartera zigortzeko. Emakumeen bitartez oso posizio zentrala zeukalako. Batez ere gerra garaian, gizona, junda, hila, eta adibidez, Salazarren, bera kontatzen zuen ez, datu bat, kriston movimendua protestak eta zeuden, eta batez ere emakume eta alargunen artean. Eta 200 emakume detenitu, eta horietatik, ez da esaten zuen, eren bat edo urkatu, ez gero beste historia izan zen, baina urkatu eta eragileak izan zirela. Osea, errepresioa, inkisizioa izan zen, errepresiorako, baina ez bakarrik errepresiorako baizik. Eta ja, errenazimentoa sartzen gara, eta, jendea moldatzeko eta badaude, bestelako prozesu logikoak, ez? Gazteluak, inkisizioa eta hori, gero instituzioak, noski, etorri ziren, eta okupatzen ziren. Hemengo instituzioak ustutzera eta desmantelatzera, jun ziren zuzenean. Eta hori, hemengo estadua oso potente zen. Oso aurreratua, gaztelakoa, baina aurreratua. Bazeukan, Kamara de Kontos, Kortes, Foruak, eta guzti hori desaktibatzeko mendetan zehar junta. Eta prozesu horregatik izan zen, ez dela amaitzen konkistaren momentuan. Hori, junta, eta, foruen adibidez, borroka, karlistalditara, ailegatu da, eta neurri baten oraindik, konbenio eta horako gauzat dira, ja erabat balioa galdu dute, menpekotasun tresna dira, baina jatorria handi dute. Badaude beste dato batzuk, dato oso objektibo eta nahi batzue oso militarra. 100 urtez tropek egon ziren hemen instalatuta, herri, okupazion militar. Horrek ere asko, 100 urte asko dira. Mende bat gare hartan, bezazue, elanaldi batzuk izan zirela, horrek esan nahi du. Han, garaitua zeudela Nafarrak, baina resistentzia eta kultura oso garbi zegoen, eta espainolak ez zirela onartuak. Hor jarraitzen zela kontrako giroa. 100 urte. Garai hartan, hezkuntzai gabe, libururik gabe, transmisioa, ez orain bezala, jendea, bakoitza bere basadean, eta hori, hala ere, garbi zeukaten.
Beste plano baten, normalean olako egoeratan ematen dena, ez? Kolonizazio prozesua. Bueno, karguak hartu, instituzio, espolio, errepresio guzti hori ematen da, ez? Bueno, hori olako datuak, anekdotikoak, badaude pila, hor, pello esarte dauzka liburu batzuk horrekin, eta interesa daukana, baina kolonizazio prozesu hortan beste datu bat baita ere da akulturazio, hor, logikoa, etortzen da okupantea, eta hemen esaten duguna, lehen da biziko gauza, nortasuna, kontzientzia kendu, ez? Memoria historikoa hortik doa baita ere, eta hori ondo landu dute hasietik. Eta hor, askotan, nahazten dugu, edo ez dugu baloratzen, baina adibide garbi-garbia da euskararen galera. Gehien galdu dena edo galdu den lurraldea da, hain zuzen, Nafarroa. Kontzientzia haunien azerkana eta azken konkistatua izan zena. Zergatik? Presio izugarri izan zutena. Hemen berriz Baskondadetan euskara hobeto mantendu. Han juntziren asako. Eta kurioso, batzuk esan dut, baina nahiko galduta zer, hori ezurra da. Lehendabiziko pleitua, lehendabiziko kereia, konkistatu ondoren, lehendabiziko eta hor dokumentatuta dago, eta hori kongresuan aurkeztuko dugu, da Tuteran, hor, Ebro pasata, eta da, hain zuzen, Tuteran, konkistatu ondoren, urrengo urtetan, jarri nahi dutelako, nola da, albaiteroa. Eta albaiteroa, veterinarioa, animaliekin, eta baserritarrekin, eta aritzeko, baskuentze, ez da dutu bertzeko, eta esaten dute, eske hemengo jendea bakarrik baskuentze hitz egiten, monolingüe ez dirako, Tuteran. Horre ere, mito asko izan dugu, manipulatu gaituzte asko, baina gara gertan, Nafarroa zen, gizarte normal bat, azokan bere hizkuntza, eta hori galdu da. Akulturazio prozesu hortan, kontzientzia, memoria eta bar, galtzeaz aparte, gure hizkuntza ere hor dago, ez? Badago beste, niretzat, beste datu bat, ohitu garela, eta nire ustez eragin izugarria daukala gaur egun. Eta da, gu hori landuko dugu kongresuan, eta da gaizkileen muga. Gaizkileen muga de frontera de Malhechores, hor dago, hemen gertu, Tolosaldea, eta episodio asko, literatura asko, hor referentzia asko. Baina ez da aztertu, ez da kontutan hartu, plano hortan, gerra, lehenago 1500 konkista arañoa llegatu zera. Eta hor sortzen da, lehendik ez egon muga bat. Eta gero, 1529an, esan bezala, iparralde independentetari, eta hor beste muga bat. Eta hor, gerran sortutako mugak, gaur egun, gure mugak dira, gure barneko mugak. Eta gu gara, herri bezala, erabat desbertebratuta, politikoki, instituzionalki, subjetiboki, simbolikoki baita ere, batzuk nafarrak gara, beste batzuk baskongadoak, beste batzuk iparraldekoak, eta bat, simbolikoki, politikoki, instituzionalki, plano guztietan, egin behar badugu aeroportu bat, egin behar badugu incineradora bat, Gipuzkoan izan behar da. Ze hori da gure lurralde naturala, eta hori sartu dute. Eta horako mugak, gerra hortatik datoz. Eta gaur egun esaten badugu, autodeterminazioa egingo dugu. Eta autodeterminazioa, Nafarra esaten duten, Baskonga esaten duten, onartzen dugu, eta onartzen dugu gerraren ondori hori. Eta esaten dugu, normal da, Nafarrak ez badute nahi, ez dakizet, eta esaten dugu, igual horrela da, igual onartu behar da, baina onartu behar dugu hori kuestionatu gabe, jakin gabe nondi datorren, azken finean, kanpotik etarritako armada batek, gaur egun eragiten, oraindik baldintzatzen gaitu, hola da, eta hor da. Konkista ez da izan, inkorporazioa ez da izan. Eta gainera, ze esaten dute euskaldunak, ze esaten dute baskoak, beraiek etorri ziren konkistatzea. Ze esaten dugu, etorri ziren, edo ez da izan konkistari. Baina bilak esaten dute, eta hori gaur egun, aterako ezkizut, dokumentoak, hor, UPN-eko argumentarioan, horrela esaten. ¿Qué tienen que decir los nacionalistas si vinieron los guipuzcoanos y alaveses y vizcanos? Ellos vinieron a conquistar. Baina ez zen izan konkista. Badago hor liburu bat, kongresuaren ondorioak eta ponentziak eta hori, eta oso interesante izan zen. Egia da, etorri zirela, konkistaratuko gaztela etorri zen bere indar guztiekin, jende asko mobilizatu
lehenago konkistatutakoak, ez? Gipuzkoak, Arabarra, Gipuzkoa kriston papera jokatu zuen. Baina jokatu zuen lurralde okupatu zelako. Besteak egintzen zuten eta behartzen zuten jendea mobilizatzen. Orduan, eskatu zuten, behartu zuten jendea mobilizatzea eta hainbat gizon gerrarako eskaintzeko, ez? Eta protesta izugarria izan zen, resistentzia oso nabarmena, ez ziren voluntarioki jun, garbi ikusten da, hor Bilboko dokumentotan esaten da, multak izan zirela, jendea ies egin da, gure bere kontrako jende izan zela, neurria, eta gainera, gero, beste gauza bat agertzen dena oso garbi, herrien kontabilidadea da, behartu zituztela, gerrara jutea, gastuak ordaintzea eta hori, eta gero ordainduko dizuegu, ez, azken finean, ganantzia edo, irabazia, gazterantzako zen, eta horrela izan zen, eta gero izuten ordaindu. Osea, alde guztetik, problemak, lurralde konkistatua izan zen, azken finean, eta hori horrela da. Osea, hori behartzen dut, hori 36an neurri baten gertatu zen, jende asko hori esan zideten, edo al frente o a la cuneta, eta jende asko zen, plan hortan. Baina, egia da. Parte hartu zutela, konkistan, eta bere papera ez zen izan oso luzitua, eta kontrako dato bat da asko magnifikatu zela eta landu zela hain zuzen kainoien aldetik. Pentsatzen hori logikoa dela. Nafarrak, euskaldunak, kultura batekoa, familia eta hori, kriston lotura hemengo jendeaki, hemen Gipuzkoa berdin, eta bereiztuta frontera batengatik, ez? Frontera, batzuk gaztelarrak, beste batzuk nafarrak independienteak. Berriro dena konkistatuta, berriro elkartzen dira, hori gaztelantzako problema bat da, perspektiban, beraiek badaukate perspektiba hori, estatuaren perspektiba oso garbi hauek elkartzen badira eta konflikti hartzen badute, hor badaukagu arazo bat edo, euskalduna ja dira, ez dira zati bat edo beste baizik, eta ja, multzo handiago. Eta orduan, beraiek ondo jokatu zuten hori zatitzeko, eta egin zuten, magnifikatu belateko incidentea, han ez zen ezer gertatu, batalla asko indartsuago izan zen Iruña eta beste dokitan, baina magnifikatu eta esan, Gipuzkoak kriston ekintza egin dute, eta horregatik emango diogu ohorea. Eta ohorea, non? Eta frente. Eta hor izan dugu, 5 mendetan, armarrian, hori nafarrentzako esaten den, begira, hor daukate, gure independentearen galeraren ikurra. Eta beraiek gainera ohore gisa erabiltzen dute. Claro, Gipuzkoak eta Nafarrak. Eta gaur artean llegatu da hori, beraiek badakite erabiltzen olako simbologia eta olako erreferenteak. Guk ez, hori da pixkat landu behar du. San Marcial, sartzen da berdin. San Marcialeko batalla, beriztu behar da. Normalean, alardeak dira ohiturak. Hemengo ohitura zarrak eta propioak dira. Hemen, lehen esan duguna, hemen ez dagoen kultura militarista, ez dagoen armadarik. Eta orduan, behar zenean, gerra zelata edo bestela, behar zenean, jendea mobilizatzen zen, eta horrekin egiten zen gerra. Behartuta edo mobilizatuta, eta horrela egiten zen. Claro, horretarako urtean behin egiten zen. Olako alardea jakiteko herri bakoitzean zenbat gazte, zenbat gizon, zenbat arma zeuden. Hori dira alardea. Eta hori, bai, ohitura propia. Hori da gauza bat. Gero, espainolak nola manipulatu, nola erabili duten horri simbologia bat. Tolosan, alarde hori ospatzeko, ze ospatuko dugu? Beotibarko batalla, Tolosarrek irabazi genuela, aldameneko etxaie, zeintzu, Nafarrai. San Marcial, gauza bera, frantsesen kontra, hasieran zen, Nafarren kontra zen, San Marcialeko batalla da, Nafarren kontra, eta gainera kontestu honetan. Izan zen, 1822an, izan zen. Batean edo bian, hortxe, orain fetxa ez zen. Nafarren kontra, oso garbi, ze hor antzeuden, Amaiurren zeudenak, eta gero Hondarribin zeudenak, eta horiek ziren Nafarrak. Jasotarrak, Pedro de Navarraren semea, eta Nafarrak. Baina nola Nafarra, Estado independiente, herri independiente gisa, desagertu da, etxaiaia ezin daiteke izan. Nafarra gurea da, gu konkistatu dugu, gure barneko jendea. Orduan etxaia izan da, kanpotarra eta orduan, frantsesen kontra. Hortan ere desagertzen. Simbologia oso ondo dakite erabiltzen.
Guk ez, hori da tristea. Nik utzula gehiago gaztela kontra eta hori. Zatik arentzen lagundu adibidez Katalanako? Hoi dia da, ez dakit, tablero internazional. Zenbat lagun zituen gare hartan Katalunia bezazu, Aragoikoa zela, orduan, gare hartan, eta Aragoi zegoen inbasoren artean, Katalunia. Frantsesak bai aliatuak izan ziren, eta Nafarroa hortara hurbildu zen. Ez dago garbi, onerako edo txarrerako hori izan zen. Eta egia da, gero, Nafarra oso lotuta jundela Frantziako erregeekin eta koroarekin, eta azkenean, zurgatuta edo izan dela. Egin zuten, baina beste modu batez. Eta ez honelako segurazki. Baina bai, hori olako gauzak, segurazki egin zuten. Hori egia da baitere, guzti hau, orain ikusten dugu Nafarroko gerra bezala, eta horrela deitzen dutela, gerra de Navarra, ofizialki, papeletan hola agertzen da, baina hori tablero internazional baten kokatzen dela. Hor zegoen Frantziako erregeak, Espainiako, zeia ordurako hasieran ziren Gaztela eta Aragoi, baina gero ja Espainiako enperadorea, eta papa hor zegoen, eta hor zeuden erdizisma, eta nahiko tablero komplikatua izan zen. Eta Nafarra zen potentzia minimo. Zerata pinak. Eta Alejandro Zestadorgia esun bialdu bere semea? Zestadorgia? Bai. Bai. Lehenago, bidali, auskalo, edo bera etorri izan. Egia da, lotura handia izan zutela, uste dut bere beste alaba izan zuela hemengo batekin ezkondu ez dakizera, eta horregatik Zestadorgia azkenean etorri zen. Baina hori da, pentsatzazu, konkista baina asko lehenago, 10 urte lehenago. 1507an, uste dut, hil zera Zestadorgia. Bai, izan zen, gerra hori, baino, bai, 5 urte lehenago, 5 urte. Eta orduan izan zen, bai, Zestadorgia izan zen, oraindik zegoen gerra Agramondarrak eta Beamondarren artean, eta Beamondarren partida batek hilzun dianen. Baina hori amaitu zenean, gerra hori amaitu zenean, ondoren etorri zen. Datorren ustegunean, ari berean, etorriko zaigu ordu berean, Juancho Agirre, Arantzadiko zuzendari dena, eta arek kontatuko digu, kanioien hildo hortatikan kontatuko digu armarriak nondik sortzen diren, nondik datorren zen, armarri festa horiek, gure armarria nondik datorren, armarri bat aldatu egiten edo ez, merezik duen, hor eztabaida hori, gure artean da egun eztabaida hori, zure hemen lantalde bat ganian dagoela, ze hortan, zizurkitu armarriari buruz hausnarketa egin nahian, eta proposatuz aldaketa batzuk, eta horrek gore guztiari buruz, interesgarri izango da, zalantzari gabe, datorren osteguneko bilera, animatu eta torren. Bigarrengo gauza, hor, zeak, daukazu material bat salgai, interesantea, jarrekalde ekarri duena, eta ez edo bonito, interesantea da. Bukatzeko, eskerrik asko etortzeatik sauna ontara, eta hasieran esan dizuetan bezala, guretzat dugu txiki da zer hemen jarrekalde dutzea, eta berez izan, ez da, nik ustete zerrek ikasi dugula,